bukatu da. Ajore esan bardotzen eta gurereri, loberari, lagunei. Gauza hon asko ekarri eskit, adibidez, lagun berriz egin edaz, esperientzia berritzek, asko ikasiot, nire buruen maitatzen ikasiot, asko asinaz, hemen. Egize da bari Islandia bere aretzarra dituela baita be, guraldize, iluntasune, gatza dela aurrera eramatie, baina bestalde kriston esperientzia zen da eta, bukatu da. Eta hoin, buelta Euskal Herrirantz. Zorionekoak gordetako ametxen kutsa irekiak zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten usu bat larrunen garagardo bat zerura eroritako enomenez ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten usu bat larrunen garagardo bat zerura eroritako enomenez. Etapa honi agur esateko momentua heldu da. 4 hilabete pasa dira jada eta etxera bueltatzeko eguna gertu dago. Jende asko ezagutu dut munduko leku ezberdinetatik datorrena. Baina baita, bakarrik egoten ikasi dut eta asko disfrutatu dut. Oso ezberdina den herrialde batean integratu naiz, Turkiako hiri eta leku asko bizitatu ditut eta gastronomia asko disfrutatu dut. Familia eta lagun eta zurrun egotea zaila izan da, baina zorionez bizita asko izan ditut. Hilabete hauek oso azkar pasatu dira, eta ezin dut sinetsi hainbestetan imaginatu dudan esperientzia honi laster amaiera jarriko diodala. Asko ikasi dut pertsonalki eta profesionalki, zalantza barik gehiagotan errepikatuko nuke. Nire bihotzean betirako eramango ditut hemen bizitako momentuak, ezagututako pertsonak, ikasitako guztia. Pena handiarekin noa hemendik, baina asko merezi izan duela jakinda. Eskerrik asko Istanbul. Eldu zure mehatxuak kendu paretik ni banoa ez dut segundurik galduko zu faltan botatzen datorrena hau amaitu da erabaki betartu dut ezin joko. Hello, ni Maider Rangurenaz eta bain Gabonetarako Euskal Herrira buelta hona zen arren, Miamin egonaz ikasten kuatrimestre bat bertako FIU unibertsidadien. Ni ezin naz konformatu Estatu batuetan pasau da eslaguilek azitaritza ikasten, aprobetxe dugu denpora guzti hau ikesteko, baina ikestiaz aparte bertan inguruen bidaiatzeko mundu guztiko lagunekin. Erasmus jotzen edo norrado segongo da, esatez, esperientzia ederra dela eta gauza asko ikasteko balize dauela. Jente mordo bat ezagutu dugu, leku mordo batetan ibiligaz, eta esan leike laguile oso onak izen diela, Euskal Herrira tristuriaz bueltaugaz, baina posiko bai bizitako esperientzia guztionegaz, eta gogoratuz hemendik aurrera Miami horrekungo dugu zela lagunak. Ze diferentiek garen zuetari ikesteko guzer ikusirik zimodu ez topetan badakit. Bueno, jaigu berrik heldu dio eta horrek esan nahi du esperientzia hau bere bukaerara aiatzen nahi dela. Egia da, bestek ez ezela nik adibidez urtarrien honea bueltatu barratela azterketak ikia. Baina alare jazte iguala urtarrien honea azterketak ikia bakarra heldu naiz, orduan egi esan despeditzeko denboa taleukiko tenarren. Ja ez dut oan bezala bizitu esperientzia azkenen ikastea bakarra falta zaitelako. Eta hontan pentsatzen hona naiz azkeneko aste hontan hemen kazerezen, ja azkenen klaseko azkeneko unezielako, eta irakaslekin hitziken hona naiz. Gero klasekoak bai, eta esan kriston relazioa eramate temengo jendekin eta irakaslekin, eta gero aparte basikoen ez dututen jendekin. Eta esan kriston pene emate hitz, egia da hasieran pereza pixkat emate zila etortzea eta esaten hori
oan atzea botako nun eta initzen joango, ez dakitze. Baina egia esan naizela bat errepentitzen honea etortzez, kriston esperientzi izan delako. Ez dut jendea, beti nekin euki batena, eta bakite duz gauz launtzeko preston baiela. Eta egia esan, ez dut bat gauz txarrik honen ingurun esateko, kriston esperientzi izan dela eta asko ikasitela esperientzia honekin eta 5 hilabeteko azkenen askorako ematen duela. Bueno, neire aia zein Mexikoi eta Erasmusei aio esateko egune eta beste gabe hemen errepaso txiki bat ingoet. 5 hilabete pasaitut Mexikon eta 5 hilabete hauetan ikiston lekutan egote aukiri ukiet. Bai Mexiko barrun eta bai kanpo ere. Mexikon eta konkretuki Yucatanen gehiena gustatzatena bertago zenotiek die. Hau mundun leku hortan bagari ikusti dago gaina. Zenotetatik aparte, nik usteet egon naizen leku politena Bakalar dela, hau lago bat da, esplikan nun bezala eta asko gustaziten. Beste leku bat oso ondo pasaten una Yucataneko ferien izen zan, bertako ambientziatik eta oso autentiku dalako. Eta Mexikotik aparte bi viaje ditun, lehenena Perure izen zan. Bertan aktibidade eta gauza mordu genitun eta leku asko ikustu aukeriuk genuen. Eta nola ez Machu Picchu. Gainera bertan euski jatatzen ikustu aukeriuk genuen eta bizien hona izen lekoi politena ala uste. Eta azkeneko viajie Kuba izen zan. Haure oso errajuntzan, eta bertan tabaku egiten ikasi genuen, Habanako kalietan ibili eta Habanatik kanpoa Trinidad eta Baradero ezautu genitun. Bueno, eta beste gabe, hauxe izendan ere EH Erasmuseako aportazioe, espero guztia izentzei zuela eta eskerrik asko, horre ontzaten da noi. Kastineko bideo ikusi behat, reakzionatin bat, así que, a ver. Antxaleon. Ondo? Bai, hementxe. Bueno, nia jendeari iztimuño naiz, 19 urte ditot, lehitzekoa naiz eta lehen hezkuntzen naiz ikasten, kirola bezala korrika itea, eta karaterein izan dut urte askoz. Egia esan ikenekin programan existentziz, egia esan laun batek esan ziun jende bilezu dela taula eta itu nintzen behitzen, eta esan, pues interesantea ematen do. Tolenek esatitea, benga, animatu, zu beti show ematezola, eta benga, apuntatu, eta apuntatu nintzen bialinun kurrikulum eta bideo bat. Zelotxa, eta pues a ber noaino, aiatzen gan. Nerviosa neon. Bai. Denbora guzi nola. Baina, ingleseko titula beharra zen, eta niko indiken un atea eta osa urten atea dut. Que pringada. Que pringada. Gauze, zuk nola montatzen zondan ikuste. Baina, bakarrik noa ze rajatu inda. Rajatu inda eta orduan bakarrik noa. Baina, bai, Instagramen eta... Instagramen? Lehen ezkontzen izik ikasten bestela postinen hola. Baina, ez dakizu ze pasa zaiten. Enekin zein, asinez makarron batzuk iten, despistatu inaiz, joan ez pixukidekin itzeitea, enziolako pasako zaitela, baina, bueno. Etzai pasa? Enaiz etxetik eta barbostu. Zer lotxa. Egia esan uste nun lotxa gehiago bertzila. Ikustea, baina. Kaixo, gaur kastinera erreakzionatuko dugu. Eta lotxan dira ematen dize ez nago dituta nire burua ikustera, kamera aurrean, orduan... Gustatzen zait ikusentzunezkoak orokorrean, txikitatik neukan argi hau ikasi nahi nuela. Eta esparru desberdinetan lan egitea edo frogatzea. Jolasten dut kuititzera dela kirol transinklusibo bat. Rugby, eskubaloi eta kanpoko emauren nahazketa bat da. Hau dirudi klaseko aurkezpen bat. Eskerrik asko espero duzu gustakoa esan dadin. Denbora asko ematen dut sare sozialetan eta YouTubeen. Egia esan da seriak... Tio, galdetu zidaten, ze ikusentzunezko mota kontsumitzen ditudan? Eta ez nekien zer esan, tio. Geratu nintzen, en blanco. Gitarra jotzeko gustatzen zait Gitarrika de la Fuente. Dela nahiko kalmatua. Tio, eta galdera honekin gertatu zitzaidan berdina, galdetu zidaten, zer nolako musika entzuten duzu? Eta esan nion bakarrik artista bat. Que zirka. Eta proba hau izan zen terrible. Zerako zumin nire aurpegira, madre mía, del amor hermoso. Kaixo, Ane Aranguren naiz, aurten EH Erasmus programan parte... Vale. Orain hartu behar dugu taxi bat etxera joateko, nola egiten dugun zizta. Ale, hau izan da guztia. Bueno, presna baztok ikusten nire kastina, zera nire ban. Ni Maider Aranguren naz, orduen oin lehioan abil doblia ikasten, gradu bikoitza kasetaritza eta ikusentzunekua. Urtarrian berri hasiko nazo. 19 urte daukudaz, konfundu ditu naz, 19 urte daukudaz. Eta hori eta egin bajongo naz Floridara ikasten,
nik ikastu kazetaritza, alemanez ikastea kazetaritzak alemana jakin barik, bastako zentzurik, adibidez, italianos. Orduen, inglesa, eta ber, eta Inglaterra neuritan egon bierri, mosatik ez Palmera hartien, Floridan. Eta orduan, apunta nintzen. Miamin, euskera ingles barik, erderaz bizileike tranquilamente bai. Eta aukeria dago, estatu bat bezalako leku bat ezagutzeko, bai Miami Centro edo Nueva Yorkera joen edo alde guztiak Bai, Nueva Yorkera. Orduen, la pesada del móvil grabatzen denbora guztien dinaz. Gero bideo ikustea politxa da, Apa, ailegau gaz ja Floridara, hemen hau, maleta guztiekin. Eta gero ja, klasiak oingoz geratuko naz hemengo kampusean, baina gero klasiak dauko da zenez playa onduen, erakuziko zuten mendik aurrera, bai, zer dagoen hango kampusean, ontsi ikusiko demostuko neuke. Baina esautuko daz nirekin gelan egongo dienak, eta kontatzen hemendik aurrera zelan doian. Eta bueno, see you later. See you later. Hori izan da nire kastina, egiz esan momentuen lotza bastante pasonean, oin ikusten be bai. Haupa Erasmus. Elduna Euskal Herrira. Eta justo oindala hilabete batzuk Erasmuseko kastina ineban, eta orain erreazionatuko zer. Nire kastinaik, benetan kristolo txamote uste, buah, txabal, ule zuri zeneukon. 22 urte ditut eta zaldi bartarranaz. 22 urte, oino 23. Burua juten jata eta una puto bombardeo, como se dice. Hau da, sekretu bat, deko dela ondala espaldi, bigarren batxillerrien, zabalduren kanal bat, baina hilda lagat, azkenean bigarren batxiller guen, selektibidadie, tanagaz, Igertzen daz, urdiren hauela ze trabatzen naiz itxegiterak orduen. Hau gente, zenun zauezie, eldu berri izan akurrida eta ez duzu eskagingo ze nolako bidaia eukien dugun. Tenerifenean... Ez daka zerikusirik nire bidezuekin, osea... Eta, bueno... Falta energia asako. Osea, superlotzatu de superloturi. ¿Qué sos, Iker? ¿Qué sos? Hemengo... Me encanta como que abro la puerta, ¿no? Me he puesto en el papel total. Egongo urrengo baten, Urrengo baten... Uste dute partaidea proposa nazela. Qué mal me vendo, por favor, qué horror. Nire bidezuekin orduen, Barre asko tal vale. Madre mía, ¿qué es esto? Baina bueno, esperientza benetan bari esan du, eta ikaragarri izan.